Kaixo, arratsaldeon eta ongitorri gaurko gure hitzaldira. Gaurkoan, bertan irakurri dezakezun bezala, mugikorretik deskonektatzeko mugikorreko aplikazioak ikusiko dugu, bale? Ez dakit ondo entzuten diazuen, ez badiazue ondo entzuten, komentarioetan jarri mesedez eta konpontzen saiatuko naiz, nire ustez ondo entzun beharko litzateke, baina ez nago seguru. Beste ikusten dugun, itzali ikusten dugun eginean, dudarik edo badokazu ere, komentarioetan jarri dezakezu zuen dudak, eta itzaldian zehar erantzuten saiatuko naiz, eta bestela itzaldiaren amaieran edo bukatzerakoan, zuen kezkak irakurri eta erantzuten saiatuko naiz. Bale? Besterik gabe, hitzaldiarekin hasiko gara. Mugikorreko mendekotasun handiegia duzu? Izua ematen dizu mugikorrik gabe egoteak? Jarraian sintomak, ondorioak, aholkoak eta gure mugikorraren erabilia denbora kudeatzeko zer aplikazio erabilitzak egun ikusiko dugu. Garai batean zer gertatzen zen? Telebista bakarrik telebista liburuak eta erratiak geneukan, eta hortara dedikatzen genion gure denbora. Gaur egun, internet eta mugikorren erabilarekin, bai telebista, bai erratia, bai liburuak pixkat alde batera utzi ditu gizarteak, eta denbora desente pasatzen dugu mugikorrarekin. Eta, edozer gauzekin gertatzen den moduan, mendekotasuna sortu du jendearengan, bale? Gauza da, telefonak denok erabiltzen dugula, eta azkenean, ondorioz, jende gehiagok jasaten du arazoa. Beraz, hitzaldi honetan ikusiko duguna dira, pixkat mendekotasun hori kentzeko dauzkagun aplikazio batzuk, bale? Orduan, mugikorrarekiko adikzioaren sintomak, zeintzuk izan daitezke? Nola jakin dezakegu adikzioa daukagula? Bakarrik edo aspertuta zaudenean, telefona hartzen baldin baduzu, eta horri dedikatzen duzu denbora. Baina, hau bakarrik faktore bezala hartuta ere ez da txarra gauza da, elementu hau beste elementu batzuekin bat egin da, azkenean emaitz hori ematen du, bale? Beste bat, beldurra, frustrazioa, telefonorik gabe egoteari, bale? Hau da, telefonorik gabe gaudenean, frustatuta gaude, hori, gure zehozeren falta sumatzen dugula kasu horretan ere, adikzioaren sintoma bat izan daiteke. Beste elementu bat, telefonoa, lana, eskola edo harremanak oztopatzen baditu. Hau da, eskola baldin bagaude eta irakaslari kasu egin ordez, telefonari dedikatzen diogu denbora, Instagram, TikTok, Facebook edo beste dozer gauza egiten gaudela telefonoan, berdin dio zer, bale? Eta gauza bera lanean baldin bagaude eta egin beharreko lana egin ordez, telefonari dedikatzen baldin begu, borrek ere sintoma bat izan daiteke, bale? Eta gauza bera harremanetan, azkenean kalera ateatzen baldin bagara talde moduan, eta taldeari denbora hori dedikatu ordez, telefonora dedikatzen baldin badiegu, sintoma bat ere izan daiteke, bale? Guztionek ez du esan nahi telefonoa erabili ezin daitekenik, baizik eta telefonoa etengabe erabiltzeari utzi behar diegula, beste gauza batzuk egiteko, bale? Ondoriak zeintzuk izaten dira, isolamendu soziala, jokabidearen alterazioak, loak hartzeko zailtasunak, arreta eta memoria arazoak,
begietan, giltzaduretan, ornoetan faktura basatzen du. Bueno, azkenean, sintoma edo ondorio guzti hauek ez dira bakarrik mobiaren mendekotasunaren ingurukoak, bale? Beraz, elementu hauek kontuan izan behar dira eta elementu guztiak batuta, ikusi behar dugu adikzioa izan daiteken edo ez, bale? Hortarako, profesional batek esan beharko digu edo ikusi beharko dugu, bale? Baina hauetako elementu bakoitzaren arrazoia asko izan daitezke, ez bakarrik bat. Vale? Beraz, medikuntzarekin eta osasunarekin zerikusi daukan elementu guzti hauekin kontu zibili behar gara balorazioak egitako momentuan. Vale? Bueno, aholku moduan, kontsumo mota hori saiesteko tipak edo gomendio batzuk emango izkizuegu, bale? Horien artean, mugikorrari edo interneteri emango digun erabilari hortara, deskonexio tarte batzuk sortuko ditugu mugikorra edo interneta mugikorrean erabiltzeko saiesten duena, bale? Gero, ez lo egin telefonaren ondoan, bale? Azkenean, hemen beti esaten da, telefonoak, seinale inalambriko horiek, nolabait, lo egitean afektatzen duela, baina ez da bakarrik horregatik. Azkenean, telefonoan dondakagula lo egiterako garaian, edo beste dozer egiteko garaian, telefonoan baldin baukagu, adikzioa baldin baukagu, azkenean, telefonoa hartzen bukatuko dugu, edo zer gauzetarako. Gero, jakinarazpeak isilaraztea, bale? Jakinarazpenak, badakigu, WhatsAppa, e-maila, deiak, mezuak, gaur egun, telefonoan, jakinarazpenak denetik iristen zaizkigu, kasu batzuetan jendeak, badauzka nolabait behar bezala jarrita, eta bakarrik beharrezkoa jasotzen ditu, baina hori ez da horrela kaso guztietan, bale? Eta aholku bezala gomendagarria da jakinarazpen kopuru hori pixkat murriztea, ze bestela azkenean denetik jasotzen ditugu jakinarazpenak eta danak begiratzen baldin baitugu, denbora gehiago dedikatuko diegu telefonora, bale? Azkenik, aplikazio bat erabiltzea denbora neurtzeko, bale? Orduan, gaur ikusiko ditugun aplikazio hauek, gehien bat, ikusiko dugu tresna ezberdinak eskaintzen dizkigute, eta horietako bat da denbora neurtzea. Hau da, telefonoan zertara dedikatzen digun ikusteko aukera izango dugu. WhatsApp izan denbora, navegatzea izan denbora, Instagram izan denbora, TikTok izan denbora, hau da, telefona erabiltzen dugun gauza bakoitzari zen denbora dedikatu diegun ikusteko aukera emango digute aplikazioak, bale? Eta, horren bitartez, ikus dezakezu aizu, hemen hau ez da normalain beste denbora dedikatzea, bale? Bueno, zeintzuk dira ikusiko ditugun aplikazioak? Kasu honetan, 4 aplikazio aipatuko ditugu. Stay Free, Stay Focused, Action Dash eta AppBlock. Orokorrean danak oso antzekoak dira, diseinu aldetik pixkat itxura aldatzen dutela, baina orokorrean denak gauz minimo edo basiko batzuk eskaintzen dituzte. Gero, beraien artean batek badauka aukera pare bat gehiago, baina orokorrean denak gutxi gora bera gauza bera eskaintzen dute. Stay Free aplikazioarekin hasiko gara, bale? Nik uste dezakezue pixkat irudi horretan aplikazioa zen olako itxura dauka, bale? Eta, aplikazionek zer eskaintzen digu? Denboraren jarraipena pantailan eta apak erabiltzeko muga adibidez, bale?
Pantailako eta autokontroleko denbora, erabilera estatistikak, aplikazioen eta webgunen blokeoa programatu daiteke. Bueno, kasu honetan aplikazio hau, lehen aipatu bezala, hasteko erabilpenaren estatistika batzuk eskaintzen dugu, bale? Jakiteko, ze aplikazio erabili izan ditugun, aplikazioiek zenbat denboran erabili dugun egunean zehar, eta horrelako gauzak, bale? Bestalde, eskaintzen ditugu aukera aplikazioek blokeatzeko edo pixkat kontrolatzeko. Adibidez, ematen duen aukera da, WhatsApp, egunero 2 ordu, 2 ordu baino gehiago ezin darabili, bale? Denborari pasatzen denan ja, aplikazioak nolabait ez du uzten WhatsAppa irekitzen erabiltzeko, bale? Eta WhatsAppa adibide bezala jarri dut, baina beste dozen aplikaziorekin ere gauza bera egin daiteke. Vale? Beraz, zentzu horretan, azkenean guk helburu batzuk jarri behar ditugu, eta aplikazio hori esan behar baizu. Hemen, aplikazio hau denbora erabilizaket, beste hau beste denbora hau, eta bar, bale? Eta horrela pixka kontrolatu dezakegu. Bestalde ere, webguneak ere blokeatu daitezke. Hau da, navegatzailean webgunetara sartzen baldin bagara, notiziak irakurtzeko edo beste zer gauza egiteko, bale? Kasuaren arabera, hemen, pertsona bakoitza kasu bada, beraz, horre zinizuet asko nolabait baloratu kasu bat, ze azkenean, pertsonakoitza kasu bada eta gauza askotan antzeko izan diteke, baina beste kasu askotan, pertsonatek, bakoitzak bere aukerak egiten ditut azkenean, egin barreko konfigurazio hori desberdina izaten da, bale? Bueno, kasu honetan stay free dauka izena aplikazionek. Aplikazionek ere, aplikazioa berez doakoa da, baina bero, Play Storean edo aplikazioa deskargatzeko garaian, bertan ikuste dezakezue, aplikazioan bertan erosketa batzuk ere egin daitezke, bale? Baina, orokorrean aplikazioa doakoa da. Kasu honetan, AppLock aplikazioan, beste Stay Free aplikazioa bezala, gutxi gora bera, aukera berdinak eskaintzen dizku, bale? Webguneak eta aplikazioak blokeatu ditzakegu, hori aplikazio batzuk nolabait erabilpena ekiditeko, gero aurrekoan ere ikusi dugun bezala eguneko denbora muga ere ezarri daiteke, hau da, egunean ordu bat, egunean 2 ordu edo zenbat denbora nahi dugun erabiltzea, ere jarri daiteke. Gero blokeatu aplikazioak espezifikoen jakinarazpenak, bale? Aplikazio konkretu batzuetan, hor ere blokeatu daitezke beste elementu batzuk. Bale, orokorrean, lehen esan dizuen bezala, aplikazio guzti hauek oso antzekoak dira, beraien artean. Estetikoki pixkat aldatzen dira, hau da, hemengoan grafikoak, barra grafikoak dira, beste, ondoren ikusiko beste aplikazioaten, grafiko mota ezberdin bat erabiltzen du informazio hori erakusteko, bale? Kasu honetan ere bai hau eta bai hurrengoa, astean zehar eta zer erabilpen egin dugun eta ikusteko aukera ere ematen dugu. Eske aplikazioak danak batez ere lehenengo bi hauek oso antzekoak dira erain artean bere aukerak, bale? Gero estetikoki, pixkat aldatzen dira gauzak, baina orokorrean esketzen dituzten aukerak oso antzekoak dira, bale? Action Dash. Honetan ere diseinua pixkat beste bi horiekiko aldatu egiten da, grafikoak hemen ikus dezakezue irudian aplikazioaren pantaila ezberdinak, adibidez hemen egunen zehar zerri dedikatu diegun denbora ikus dezakegu, bale? Grafiko borobil moduko honetan,
Gero, hemen beste grafiko mota batzuk eskaintzen digu beste informazio mota bat ikusi ahal izateko, bale? Hemen adibidez, zer aukera daukagu, bueno, hemen aurkitu zure oreka eta gainditu telefonarekiko zuen adikzio. Pantalla denbora, desblokoaren historia, jakinarazpenak, aplikazioen hastapenak, apak erabiltzeko mugak, horreko bezala, aplikazioei denbora mugak jarri daitezke, baina hemen beste aukera bat aipatuko dugu orain arte aipatu ez duguna, eta da desblokeoaren historia, hau da, telefonoak zenbat aldiz desblokatu dugun, notifikazio edo jakinarazpen horien ere historia pixkaterik erakutsiko dugu grafika horietan, aplikazioa ze erabilpena ere egin dugun ikus dezakegu. Kasu honetan gainera, Actiondash aplikazio hau, okerrez banago, Googleek basiko moduan gomendatzen du izatea. Nahiko aplikazio txukuna da, aurreko aplikazioak biak doakoak dira, baina aplikazioaren barruan erosketak egiteko aukera zeukaten. Kasu honetan, Actiondash, okerrez banago, guztiz doakoa daukagu, hau da, dana sartuta dago aplikazioan barruan, bale? Bueno, ez dakit dudarik edo kezkarik daukazuen, baina lehen komentatu dizuan bezala, kezkak baldin badaukazue, idatzi komentarioko atalean, eta bertan erantzuten saiatuko naiz, bale? Bueno, aplikazio hauek batez ere oso gomendagarriak dira, pixkat seme-alaben telefonoen erabilpen hori kontrolatzeko, bale? Azkenean, seme-alabek eskolarako telefonoa erabilpena behintzat nahiko mugatu izan beharko litzateke eskolako lanean esan dezagun. Gero, bakoitzaren bizitza pertsonalean, hor bakoitzak jarriko ditu nahi dituen mugak. Eta horretarako daude aplikazio hauek. Azkenean, helduak lanerako nahi edo ez nahi, bale? Kasu askotan telefona erabili beharra daukagu, baina beste kasu askotan telefonoa besterik gabe nahi dugulako erabiltzen dugu denbora pasa moduan, bale? Eta kasu horietan denbora pasa hori kontrolatzeko erabiltzen dira aplikazio hauek, bale? Pantaila ezberdinen bitartez estatistikak erakutsiko dizkigute, denbora nola erabiltzen dugun jakiteko, eta behin gure denbora nola erabiltzen dugun jakinda, denborari pixkat kontrolatu egin dezakegu, mugak jartzeko nolabait ezagupen minimo batzuk badauzkagu, eta muga horiek ezartzen dira, eta hor poliki-poliki ikusiko dugu, edo topatuko dugu pixkat oreka, bale? Hau da, egin beharrekoa eta nahi duguna, bale? Horren oreka topatzea izango da helburua aplikazio hauekin. Azkenik, Stay Focused aplikazioa, aurrekoen oso antzekoa izango da, aplikazioak eta egunean blokeatzeko aukera dauka, eta gainera kasu honetan denbora tarte espezifikoetan. Hau da, aurrekoetan gertatzen etzena, aurreko aplikazioetan genukan aukera zen, egunean zehar aplikazio hau 2 ordu, punto. Berdin dio goizeko ordu bietan, eguerdiko ordu bietan, edo noiz erabiltzen duzun. Kasu honetan, aplikazionek hori kontuan izaten du, hau da. Nahi izan ezkero, aplikazioa WhatsAppa bakarrik erabili dezakezu atxaldeko 5:00 atxaldeko 8:00 arte. Egunean zehar, orduietaz kanpo ezin da erabili, bale? Oda, blokeo muga horiek jartzeko aukera ematen du beste aplikazioak eskaintzen ez dutena. Beste aukera bat, aplikazioan emandako denbora. Hori aurreko aplikazio batzuetan ere agertzen da, eta da, aplikazioan zenbat denbora pasatu dugun aplikazio hori
erabiltzen, bale? Jakiteko Instagramen zenbat denbora pasa dugun, WhatsAppen zenbat denbora pasa dugun, eta mobilean daukagun aplikazio ezberdinetan, pixkat kontrolatzeko zenbat denbora pasatzen dugun, bale? Jokuetan edo zen aplikazioetan. Gero, modu hertsian, hori, konfigurazioa aldatzea eragozten du, bale? Aurreko aplikazioetatik batean ere aukerare badago, modu hertsian edo administratzaile moduan, oraindik zuk aplikazio honetan lehen aipatu den bezala konfiguratu beharko dugu gure gustura, bale? Zenbat denbora erabiltzeko, noiz erabil daitekeen, zer erabil daitekeen eta zer ez. Eta mugikorrea modu hertsian erabiltzen dugunean, bakarrik aldez aurretik jarri duguna erabil daiteke eta punto. Eta ezin da konfigurazio hori aldatu modu horretan, bale? Moduz aldatu beharko genuke konfigurazio aldatu ahal izateko. Modua azkenean da erabiltzailea dauka baimenak esan ezagun, bale? Segun eta ze moduan sartzen garan, erabiltzailea esan ezagun gonbidatu bat izango alitz bezala edo jabea izango alitz bezala, bale? Gonbidatuak baimen batzuk dauzka eta jabeak beste baimen batzuk. Modu hertsian sartuta, nolabait, baimen horiek limitatuta dauzkagu. Eta horregatik, konfigurazioa aldatzen ez diguten kasu honetan aplikazionekin. Bale? Beste modu baten sartuta, baimen gehiago izango genituzke, eta kasu horretan konfigurazio hori aldatzen utziko liguke edozein momentuan. Bale? Beraz, segun zen modutan sartzen garen ere kontuan izaten du aplikazionek. Labur bilduz, mugikorraren aurrean ematen dugun denbora horretaz jabetu egin behar gara, bale? Bestela, badakigu 5 minutu izan daitezkeela, 10 minutu edo 2 ordu, bale? Askotan gertatzen dena izaten da, 5 minutu, eta azkenean konturatzeako ordu erdi pasada, bale? Horrek ez du esan nahi adikzioa daukagunik, bale? Baina, pixkat kontrola galtzen hasi garen behintzat horren sintoma izango litzateke, bale? Eta, hauek, helburua ez da ez erabiltzea, baizik eta erabilpen egoki bat egitea. Beste puntu bat izango litzateke, sintomak, ondorioak eta konponbide posible horiek detektatzea, bale? Hau da, guk geuk pertsona bezala, esate izu, hemen adibidez, goizeko 9:00 WhatsAppari ordu bete dedikatzea da 9:00 10:00 ordu bete dedikatzea, hau ez da normala, laneko gauza ez baldin bada. Beste gauz bada hori, lanean, laneko parte bezala, enpresaren WhatsAppa begiratzea baldin bada, bale, baina ez baldin bada laneko gauza, ez da logikoa erabilpen mota hori egitea, bale? Eta hori, sintoma, ondorio eta konponbideak, bale? Gauzeietaz jabetzeko aplikazio hauek, pista asko ematen dizkugu, bale? Zenbat denbora erabiltzen dugun, noiz erabiltzen dugun, eguneko ze tartetan erabili dugun aplikazio hori, horrekin nolabait guzti honetaz jabetzea asko errezten dugu, bale? Beraz, adi egun gara datuiek begiratuta, erabilpen egoki bat egiten dugun, edo ez, eta konturatzen baldin bagara ez gaudela erabilpen egoki hori egiten, saiatu beharko ginateke pixkat kontrolatzen, bai aplikazioen bitartez, bai beste aplikazio batzuen bitartez, hauek ez dira merkatuan dauden aplikazio bakarrak, bale? Hauek bezalako beste aplikazio batzuk ere badaude, baina azkenean nolabait pixkat kontrolatzea da helburua. Aplikazioen bitartez, aplikazio gabe edo beste sistema batzuen bitartez, baina erabilpena pixkat kontrolatzea. Hainbat aplikazio de autokontrolaren produktibitatearen eta aplikazioen erabilaren jarraipena egiteko, bale? Baintxe bertan aipatu zuena. Guk bakarrik 4 aplikazio aipatu eta ikusi ditugu, hola gainetik, baina aukera gehiago ere
badaude merkatuan, eta azkenean gure beharretara moldatzen den aplikazioak aukeratu beharko ditugu, bale? Eta gustokena daukagu aukeratuta, eta beharretarak hoberen moldatzen dena, hori hartuta, nolabait, erabilpen egoki hori egiten saiatuko gara, bale? Bueno, hau da izan da gaurko hitzaldia, pixkat oso subjetibo izan daiteke, bale, zere azkenen, erabilpena, bakoitzak egiten duen erabilpena aukeran dago. Bale, ez daukagu danok egunean ordu erdi erabili beharrik, baina pixkat gure kabuz ikusi beharra daukagu egiten dugun erabilpena logikoa den edo ez. Bale? Hau da, ez diogu nolabait teknologiari, ez bakarri mugikorrei, gure bizitzaren kontrola hartu behar. Gure bizitza gurea da eta kontrolatu beharko genuke, eta ez dago gaizki denbora pasa telefonoa erabiltzea, baina ez da hori daukagun aukera bakarra, eta lagunekin, familiakin, edo beste gauz batzutara dedikatzea ere ondo dago, bale? Bueno, ez dakit kezkarik daukazuen, ez daukazuen, kezkarik daukazu idatzi mesedez hemen komentariotan, eta erantzuten saiatuko naiz bestela, gaurko hemen utziko hitzaldia, eta hurrengo hitzaldi batean ikusteko aukera izango duzue. Badirudi ez daukazuela kezkak. Gaurkoz hemen utziko dugu orduan. Mila esker gaurkoan gure hitzaldia entzutagatik, edo ondoren ikusten baldin bazu ere gure hitzaldia ikustagatik, eta dudarik izan ezkero komentarietan idatzi eta aldu honean kezka horiek erantzuten saiatuko gara. Bale? Mila esker eta arratsalde honetan. Mila esker.